Gabon pelotazaleok, hemen gara Zaldibarren Olazar txapelketaren bi final horrekoak eskaintzeko asmotan. Gabon, Enrique. Gabon. Ze garrazia berezia duten final horrekoek, Hemen ez dago, galtzen duenak, pena hartuko du, baina txera joan beharko du. Ba, joi holan da, gabon final horreko beti egitea, beren garantziz txapelketa baten jain nagusia eseten da finala. Bentsete final erdizik irabaz izkero finalera altzen da eta oso garrantzitu da. Bai, eta gainera pilotari hauek heldu dira, batzuk partido bat, o bi edo hiru jokatuta. Eta horrek esan nahi, rainoa llegatuta, ez dena finalean zahartuko, horrek ematen dio xarma berezi da. Ba, xarma berezi eta eureko nerviosismo eta guri, horre normala batak ero bestiek irabazik besti galdu bidago, horrez dago ez da guzti. Bai, guk askotan komentatzen dugu sistema hau guretzat hobea dela, pilotarientzat ez dakit, eta enpresentzat ere ez dakit, beste sistematan, final horreketan 3 partido jokaten dira, eta, ni honen aldekoa naiz. Enrique, aztertu ditzagun pilotariak, naiz eta bai final aurreko batekoak, naiz bestekoak ezagunak ditugun. Batetik dugu Etxeberria eta Ibar Luzea lehen nabezeko partidu. Bai, ezagunak eta ondo abizena ganera. Zerako, Etxeberriak 18 urteko ditut, 21 urtetik berako txapelketi dago. Ota bat urtetik berako txapelketan finala altzia jasoz izango dugu. Seinale ondo da bizena. Gero Apaolaz eta Rekalde izango ditugu, horrek ere favoritotxo bat badauka, baina hemen ez dago jagiten, finala horrekoetan ez dago jagiten. Finala horrekoek jogatu dira eta horrek favoritotxo bat badauka, horrek bizo di adinien nagusutxo dut. Ota bat urte eta ota bat ero dut, ota bat bizek dut. Ikusi duzue gaur eskainiko dizkizu egun bi partidak, biak lauterdikoak direla. Gero kontatuko dizuegu, datorren astean, hilaren 12an eta 19an, nola jokatuko diren final aurrekoa. Baina, heldu diezaiogun gaurko partidari eta ikus dezagun zer eskaintzen diguten pilotari gazte eta bikain hauek. Guk izan dugu, lau pilotari hauen partidak eskaintzeko aukera, aurreko gazteetan. Hemen izan dira eta guk izan dugu, kontatu ahal izateko aukera. Eta pixkat ezagutzen ditugula, edo nola dauden, behintzat esan dezakeko. Etxeberria eta Ibar Luzea. Etxeberriak Adrian Uriarte utzi zuen azkenako partidan kanpoan, gainera egurra eman da, 6an utzi zuen, eta Oier Ibar Luzeak berriz Bingen Beitia 4ean, biek jokatu dituzte partida ez errazak, baina emaitzaldetik nahiko errazak, eta orduan ez dakit zer den hobea. Irabazten duzunean erraz, morala goian daukazu eta indartxu sentitzen zara. Baina 22 eta 19 irabazetako partidu horiek ere asko erakusten dute. Bai, asko erakusten dute. Aldala 26 irabazi gura, errazak, noberak itxia zurki dute. Honak irabazitzen pelota dezepe, Beitia eta aurreko partidu oso ona jokatu ditu zin, honek eskilari honek saltoa jotzen duela. Gero eta partidu maila indizeu etoketan da, eta behien azite finalera altzie batzuk galtzen dira, ikitzitek. Honen txuenak hor zai egoten dira, eskaileraren azkeneko mailan, eta zerbaiteagatik jartzen dituzte honen txuenak goian. Behetik nahi duenak gora egin, haiek gainditu beharko ditu. Partidako final aurreko estreineko sakea Etxeberriak egin du. Etxeberria Gipuzkoarrak. Eraman huts. Ez dakit gainera bota nahi zuen ere. Bai, botan jau, mani neutzat... Puntara botatakoa? Bai, dejadin jo puntara, txapi ondata, txapi ondo urten ezkero ondo, txapi behen arrisku degoz.
Ondo botatzen da, arrez gaute eta tanto itxeko izin bidaz, eta jadi harrapo euskadoko kontra dizuek bestin dago tanto da. Beraz, Oier Ibarluzearen lehen da biziko sake aukera. Ezkerrez, luze, arrastoaren atzean egin du botea, edo gainean edo atzean, ez dakit. Ea errepikapenak zerbait argitzen digun, hor luze atera nahi izan du, atzean, bai. Okerra pixamarrarekin gainera, hor baziren, hogei bazentero gutxienez, behetik jota. Beraz, bigarren aukera. Sakea, oraingoan ezker horma asko ikutuz. Etxeberria. Ere burua saldu du hor. Edarki. Eman da, eman da, Pelota... Ezkerre dut burpile emunda. Biak dira abilak, baina era bat ezberdinak. Ez bakarrik ezkerra eta eskumaz aritzen direnak direlako, ezkerraz eta eskumaz. Baizik eta afizioa dagoten bakarra biek da tanto bukatzea gustatzen zaiela. Bai, tanto bukatzea eta Etxeberria landabe gehiago. Bestiek lan gehitxo egiten dugu klasiko txua jokatzen, baina amaitzera bizek juten dion. Ez tekit zerreiti, baina iruditzen zait Enrique partida honek gauza ederrazko ekarriko digula. Momentuz behintzat, Etxeberriaren sakea eta Ibarluzearen erantzuna, orain ezkerrez jarrita, hori askotan ikusi genuen egiten Etxeberria Uriarteren kontrako partidan. Gainean, hori eraman, hausaiagoa da. Joan eginda, ailegatu eginda. Ailegatu eginda, Etxeberria komodo, leku batetik moitu harik, besti batera eta bestera, horrek beren faturi ekarten da luzera. Bai. Beti ez teitzu ingo Etxeberria polontantu, besti bere ingo zaineketan, baina hori frontoin errezen paradute nobera komodo jokatzi hori, horretako dominen bidatantu. Bai, eta badakizue, zein den bidea dominatzeko, agintzeko, batetik pelota bizi ibili eta beste alde batetik angelduak topatu. Hemen pilota erdi-erdian ibili beharrean ertzetan ibiltzen duenak abantaila handia du. 2 eta 1. Ederki Ibarluzea. Ara, hor zalantza egin du. Bai, efektu errezte dutxi edo gaizki jota, norman efektu hartu du, pelotiek. Tikitak handia orain, hori gainean da, aukera berriz ere Etxeberriak du. Eta ederki bukatu du tantoa, ez dago barkatzeko. Tanto gogorra jokatu da goin beha. Luzi ez, baina gogorra bai, Egalak, frontoin egalak ondo topote. Horbe dejadi eta kakao, gaine dejadi apurra salduz, gero. Tanto da, bestin dago. Lehenina emon noin behatza antzerain, jau dejadi Etxeberria zabaldin, oin bai eurrako pelota zuen, zabaldin dejadi. Lehen falta inarren oinatza hainjetu oinon durtuta. 3 eta 1. Ez dakite gero barrutik nola egongo den, baina Etxeberria patxada itxuna ematen du, Utila zaila, baina 18 urte bagarri ditu, Bai, da besti, 18 gutu, ala 18. 18 usten dut? 18. Sakea luze, baina barruan, eraman. Hor, labur xamar jo du Etxeberriak. Ibarluzea. Eta zabaldu, eutxi, nola edo ala. Oiarpeko pilotariak.
Ai, ez dakit bat izango zen. Nahiko luzea bat zen, Enrique. Goiti bere etorro da, ja peloti eta, baina, por esa casa jota ondo, baina, ez dugu eruterik eukitzea. Ez dakit hemen, pelota baz, beti gora, baliteke barruari. Bai. Begira, hor pilotak zepi ibilbide egin duen, bai, zartuko zen, bai. Hemendik ikusita garbiago atzekaldean gaude eta beti ere ikuspegi hau engainagarria izaten da. Gauza hori dagokienen. Bueno, pilota aldaketa dugu itxura denez. Bai. Bueno, normala bata eta ezkero beste itati da. Hori generali bazten da. Inoz bizek bataz bebiltzen dira, gustora zuertu eta bizek bataz segidu. Bata moteltxua edo bizitxua du. Lau pilota dituzte aukeratzeko, bakoitzak bi ez, biek lau dauzkate aukeratzeko. Zera gehiago jartzen aldiozu? Erreta gehiago edo kezka gehiago edo alduzu? Final aurrekotarako edo finaletarako pilota jartzerako orduan? Ez, antzera. Zer egiten holan ikustitxoa zenak ondo duzela jogatzako ipinea dizek eta ez da noberen guztu behin ezkero. Bai, horre balio. Oin, sarriten pastan da, nobera gauza bat gure eta gauza bat ipini dalako frontora urtetan da desberdinek urtetik dira. Eta pilotare hauek zebuga dukate? Bai, oin bai. Begira nola tira duen pilota honek, Bai, eskerko hormi joda benien bere bai. jau. Tira egin du bai. Ezke oin seguaz, lehen gure zazoin da segu kendu itezan da, oinoko ointzu arte, aimarrak eta segu kentzotzen pelotiei. Baina, oin seguaz derri horrako zunbide dira, ze profesionaletan beti seguaz jokatzen da, eta oin seguaz jokatzen ikesin dira. Etxeberriak eraman, Ibar luzea barruan, eta min hartzeko ere, txarra ez. Etxeberriak edo Ibar luzeak ondo, sakau ondo, eta bere esker gaintxu zabalde da hobeto zinen, da zuloratzera. Bi hauek dakite aurkariari min nun egiten zaion. Zabaldu, eta gero hortik zer gehiago egin dezakezu. Claro, atza bultan frontora etorri orduko peloti ize pasatu. Bai, baina gero Ibar luzeak eskumaz aritu behar izan du, eta hori ere ondo egin du, Bai. Beraz, sakeak lau, erresto egin nahi duenak 3. Sakea luze, ez luze egin. Zabaldu Etxeberriak, Ibar luzeak eutxi. Ze erremate politia egin duen. Oiarpeko pilotariak. Asko profesional besti da jogatzen, errematik eta egiten sakien restu eta ondo aprobetxetan da. Begira, hau esker horma ikututa. Zerako esker gaintxu esartutzen zabalera. Claro, esker horma ikututa datorrenean, gorputzarekin zeuk egin behar diozu horma bikoa egiteko. Postura hori gehiago erabiltzen dute. Pilota barruti barrura jartzeko, hor esker gantxo zabaltzeko baino. Kontu dut dela, 18 urteko promesa batzu dira. Bai. Promesa batzuk izatzeko oso ondo jokatzen da pelota. Launa, partidako 3. berdinketa. Hauzakea da, ez du erabat baztertu, baina handia eman dio. Injertzu eta abia ondizen sartu da hormara. Pentsako hor, ez dakit hor, kexure bat duen edo kezkaren bat edo besterik gabe
konzentratu nahian ote da bilen. Oian, Etxeberria. Gero, pentsatu zarren, honak partidu presioin hondiz esartu zera. Honak enpresa gizuk eta ikusi ditu eta intendentik eta zelan da bizen bakotxa eta zera. Eta pilotari badakite hori. Bai, eta pilotari badakite hori. Da, klaro. Honen helburu da debuteti, Utzi. Utzi egin du eta honek, ez dakit. Ez, falta. Falta izan da, bai, hori garbi, baina Etxeberria ikusten dut, kexuka, ez dakit, zer duen, edo betekaldiren bat harrapatu duen, begira, hor, zerbait badu. Ez teko motibo igulan. Ez baldin bada betekan bat, edo bareak heldu diola, edo... Edo nerbizuk igual. Nerbizuk pasari pastan. Hauek sasoi ikaragarrizko. Sasoi bai, hori responsabilidadi YouTubeetik jenti ikusten da horrek bere presiño egiten dago. Baina 10 tanto jogatu dira, 6 eta 4 aurretik. 6 eta 4 aurretik da, gauza gondo doaz behar entzat. Niri urduritasun hori zera partida aurretik edo partidaren azken txampan edukitzea normala iruditzen zait, baina partidu ederra jogatzen ari da, pilotak adundia jotzen eta... Ez, ondo jogatzen da, ez dugu horren atxikizik. Badu zerbait. Bueno, ea ez duen arazorik maila honetan jokatzen jarraitzeko. Gero garai honetan Enrique askotan izaten dira, estulak eta mukiak eta holakoak, betekadak eta izaten dira. Baina, beno, horiek ahaztu beharko ditu. Emon gotza bulta prendon, hori amazi bulta emon hartako estuazun izan. Etxeberriaren sakea, altzakiari gabekoa, hori demanda. Ederra! Asko arriskatuta. Asko, baiz, goitik bera bota du. Pelota zokitxik hoitu, behi honak, saki oso ona, luzea eta... Ibar luza berrezta ondo, behi gero esker gantxu goiti bera. Begira, nun... Hartu du. Eta gaina pilotak nik uste frontizean egin duela... Apur bat estraño egin jau. Estraño gora egin du pixkat eta... Baina hartu eta goiti bera zela bajatu da esker gantxua. Askotan betekadak eta izaten direnean, zera, pilotaria joaten dara bakita hau azkarra egin behar, egin edo galdu, alba da egin. Egira hor, pausu bat egin behar izan du atzera, eta hirugarren kuadrotik ze ondo gurutzatu duen, asko arriskatuz. Lauterdi barruroko barik, bikoteka jogatzeko da. Eskerga kantxo hona izan da. Ozona, hori luzegi izango da. Luzegi bai. Joduen posturan jota, ez da harritzekoa, kuadrota erdiko arrastoa gainditzea. Goizon jodu bole, goiko txapapin, nahin jertzuko ezkero, lau kuadrota erdize pasakia. Bera ere laiztor konturatu da. Bost eta zazpi. Bakoitzak egin du luzeegi bat. Ibar luzea, hau zake luzeegia. Eta Ibar luzea ere berea egiten ari da hori erra. Ibar luzea ondo jogatzen da, bizera ondo jogatzen. Hori noko bat alkaro bestiek, dozena bat antu inguru ondo izenin, orduan izaten da peligrosu dugu. Fizikamente ondo ez daudenak erakusten dugu ere buru. Gauzak elaburragoa, ala behartzuen derrigorrez. Erdian da pilota, eta huts. Hoiz etxatak uste hanka geldizen hori kortari hola jotea.
pilota hori besterik gabe luze jarri eta ezkerrera baztertzea. Berandu heldu da pelota da. Apur bat antxua etorritxe atzetik erra joa lau beste modu batean jokoan peloti hori. Berandu pelota da etorti hori. Ez da onda. Ezker gantxoa oso ondo berriz ere Ibar luzea, orain barruti barrura. Eutxi! Etxeberriak eta utz. Oin behiguli bol, bigarrena Bai, utz. oso antzeko izan da. Eta sufritzen ari dela iruditzen zait. Ondo jokatzen ari da, baina No, sufritzia edo neki eukitzi normala da. Zazpina igual ez leutartiko partidu baten neki eukitzi normala da. Oier Ibar luzea. Eskerrorma erditxosta egin ez ikutu du. Ibili egin behar Etxeberriak, eraman. Barrura efektu eta guzti. Lapeko pilotariak. Koitilera jotakoa. Hau gogorra da, Enrique. Bai, tanto guztien Ibar luzea erazuen, entxe apur bat buelta hartu da bebaia. Hori ja apur bat kantzazin juen eixen da, tanto gogorra inabea. Bai, gogorra inabea. Ibar luzea beti erazun, Etxeberria defenditzen hil da eta horre neki hartzen da. Eta lau segidan egin dizkio Ibar luzeak, eta 3 behintzat utz egindakoak izan dira. Bai, Tanto gogorraren ostean, hori bai, hori bai. Azarra dabil bere buruarekin, pentsatzen dut. Oian Etxeberria, 7 eta 4 izan da aurretik, arkere egin ditu. 4 tantu erreskan, baina orain fizikoki bintzat ematen du hobeto dagoela momentu honetan Ibar luzea. Eta horra ez dakit zer egin nahi zuen. Etxeberriak, ezkerrorma ikututa zabaldu nahi zuen, edo BB-etik hanketan jarri nahi zion pilota, edo zer gertatu den. Ni pentsot nekin ari da, jarri besta iten da igula, deskantzo bat eskatu bilegu apurra rekuperetako holan besteak ies egin baino lehen, ez da? Bai. Bero jaurretik junte beste jaurretik padezako nien da tanto batzuk egiten abilen nien. Etxeberriak ezkerrez eraman orain. Pilotari eman da. Uts. Bueno, utzez. Bere ibajatu. Bere joan zaiola pilota, baina... Bere ibajatu, prisa larra itantu. Bai. Ados, gaski esan dut. Hori ez da utz egin dago, hori da asko arriskatu eta asmatu ez. Bai, arriskatzen denak hori arrisku beti dugu. Bai, bere posturarako oso pilota egokia izan da hori. Oin Etxeberria ez da, berandu aleo da pelota da. Apur bat, harintxu aleo bideute pausu bat gehiago astizaz. Erdian kageldizen jo dugu indi pelotin. Haze arrestoa. Ibar luzearena. Hor, beso motxean, jotzen du pilota. Bai, buena egin dabi. Efektuarekin, Ibar luzeak. Zabaldu eta behartu. Kontraera zuen, dejadi ingudizen du zulola eta txapia. Hala begira, eta orain Ibar luzea berak eskatu du. Berak eskatu indeskantzua.
eta hau ondo etor dakioke Oian Etxeberriari. Berak eskatu gabe. Bueno, bakoitzak lau deskantzu dek ez da honino badek lau deskantzuaz. Ze partidu erdi bat eskatu barik, oseak deskantzun faltaz ez da biz. Lau deskantzo dituzte, lau atxeden aldi. Lau atzeden aldi. Bat hartu du Etxeberriak, ez da? Ez da, edo lehen bat hartuan. Lehen bat hartu du. Nere ustez bai, lau minutu du. Bai, badaukate oraindik. Aukera hori, hortxe dituzue. Aita alda bestea? Aita. Bueno. Eta orain zerbait jaten ari da Etxeberria, eta joan den astean ere komentatu genuen hori. Beteka da baldin bada bintzat, jatea oso arrarua egiten. Bai, lehen etzan normaiz. Partidu beti jatia, astuma duena jateko. Bola jartzen da. Bai, bultek emun ezin ja. Oine asko egiten da, eta bueno, korredori beko karrean doizela jaten da, zer jaten da, zela jaten da, baliongo da. Zea, 6 orduko esfortzuan, 6 orduko esfortzuan jatez badezu. Zurbilaldia, laizte etortzen da. Bueno, bana, iruna, launa, zazpina, eta orain, bederatzina. Sakea. Oiartzuarrak. Sakea da, ondo. Berriz ere, ezkerrantxo oso ona. Ibar luzeak barrura, edarki. Hanketan jarri dio. Normabikoan. Ez egokiegia ere. Barrura, ondo. Botera, ez da egin nahi zuen, ez dut igerri. Normabikoa. Eta orain lanak. Kanpora. Gorputzera torre zaio pixka gorputzera. Gorputzera, eta gero neki, entere eta ipe durez da, neki nahi. Ez golako tantu inge fresko goti zaila da, tantu amaitzen da, Eta jakin nahi nuke, lehen Etxeberriak ze arazo izan duen, ze orain iruditzen zait, hobeto dagoela. Peintzat tantua bukatutakoan, eta hau tanto gogorra izan da. Zagit, arrazari buelta manda, eta... Arpez freskotsua, eta... Bai. Lepen tot arrazari bueltek emun. Bueno. Beti esaten da, partida baten barruan partida txiki asko egoten direla, eta orain behintzat, itxura hobea du. Sakean, Oian. Errestoan, Oier. Ea. Lan erdietara zein nor iristen den aurretik. Utzi du da barruan. Utzi egin dio pasatzen eta barruan izan da. Beraz, berriz ere, pare-parean dira. Nira hor zalantzi izan du. Suerte txarra. Barruan izan da. Justu zamarrien, horrean gultzen dator la peloti gerti zaila da. Bai, epailek ez dute zalantzarik izan, eta ni uste errepikapen honetan ez, baina beste errepikapenean nabarmen ikusi dela pilotak nabarmen botea non egin duen. Beraz, tanto Urdin, horrengoan jakingo dugu lan erdietara nor iritsi den aurretik. Ondor, ez dago, Bai. Eskumiaz bine hobeto da bil pelota. Etxeberria, motibo Leo. Ondo jarritakoa da ibili egin behar Ibar luzeak. Orain aurrera egin du. Eta barruan eutsi Etxeberriak.
Bomabikoa efektua ematen dio, baina ez da zabaltzen. Ez da zabaltzen. Oin bai eman dio, Oin bai eman dio, Ormabitxek eskargantxu oso ondo zabaltzeitu. Ormabitxek hiru bat biderrero joitut ez du zabaldu, ez du arriesgau. Ormabitxek ondo arriesgau zik frontoien erditzen, besti indako erregalua. Eta berriz ere, Ibar luze izan da. Atxeden aldi eskatu duena. Hemen dira. Etxebarria bere ikusterako kantzute dagoena oin gitxia eskatzen dugu Etxebarriak eta besti eskatu da izela eta keinu horrek, eskatzen hau, egiten duen keinu horrek, baina, bueno, gero badirudi erraz errekuperatzen duela eta hemen asko ibili behar izan duela tanto honetan Ibar luze izan da. Bai. Eta orain arte bezala tanto honetan ere oso ondo mugitu da kantxan eta oso ondo jokatu du, baina agian ez da komenian beste ibiltzerik. Biak ere, erreke barnaz ez duka, Ez que partidu gogorra da doi, Amar da Maika Tamar. Amaika Tamar, gorri bai. Hau kirol gogorra da. Gente guztetako moduko eta guri guztetako moduko partidua. Bai. Tantu ondoinetuek, Bai. Zaka ondo, resta ondo, gauz asko ondoinea. Kalidadeko partidua. Bai, nire ustez ere bai. Dena den Adrian Uriarte eta Mingen Beitiaren aurka jokatu zituzten aurreko partidua haiek ikusita, espero genuen horrelako partida. Zakea da, eta 12. Eskutik urten da segidun jo dugu eskerreko hormi eta horretan enjarazko bida. Hormiek enjarazko kentzatzagoan pelotiai. Eurretxoa jo balau ez oso behit. Urten da segidun hormian jotia. Seinali aldoetik ondo ez da bena jo. Da ebain urran hormiek jo ezkero frontizan egitea zaila. 5 eta laukoa, launako berdinketa apurtu duen tanto ere sakez egin du. Oiarpe elkarteko pilotariak eta nire kontuak zuzen badira behintzat. Hau bigarren tantoa izan da sakez, bere bigarren tantoa sakez. Bakarra, okerrez banaiz, Ibar luzeak 9-7. Etxeberria. Zakea luze, baztertu gabe, baina luze. Hori oso ondo egiten du pilotari honek. Eta hau ere bai. Eraman! Ondo Ibar luzea. Berrez ere ibili behar batera eta bestera. Ondo ipini behar, Barruan. Hori ere barruan daba. Ze kantu polita. Ezin ingatu Etxebarria jota oinea, kantzeta. Bai, traba egin diola, ari da eskatzen. Bai, traba zera, karnazei, bai, traba. Ibar luzeak ere ez du erronka hundirik, Ez. Biak ari dira oso partida gogorra jogatzen eta Kantu gogorren jabe, ez dut uste, nire iritzia da bakarrik, baina Etxeberriak ez dauka hor kexua azaltzeko motiborik. Amorrua bai. Amorrua bai, ze tantu galtzi beti emoten da amorrua. Bai, gainera hain tantu gogorra eta gero hor ez da, nik ez dut zalantzarik, berarekin, berak ikusiko du, Ambarrotik jakingo du zer gertatu den, baina ez zait iruditzen hor movimento txiki bat egiten duzu pelota jo duzulako, baina beno. Nobela junbideu pelota da, trabi obstakulua da erditzen, amarian buelti indiko zu, apur bat ez bera nahuen. Beno, berak kexua azaldu du eta errespetagarria da, baina
11 eta 12. Ibar Luzea Gormabikoa, Etxeberriak erantzuna Goixamarretik, baina barruan utzi nahi zuen, baina ezkerra horma ikutu du. Bolea indartsua dauka mutil honek. Bizekoa, ja. Bizekoa, ondo da. Hori ere gainean da. Barrero juteko. Baita hori ere. Orain aukera berak. Ai, bere burua saldu du. Oin betantu nekik amaituko. Bai. Daroien betantua. Gainean, eta tanto. Asko arriskatuta, era arrisku hori badakigu zerbait den. Begira, bi pilotariak nola geratu diren, eta ez da harritzekoa. Tantu hau ere oso gogorra izan delako. Gogorra bezain polita, eta ari ginela esan dugu hori, ez dakit nola bukatuko den tanto hau hanbesteko nekearekin, eta egia izan, dejada ez da izan. Bueno, dejada justo. Baina gustukoa bota eta... Baina una, justo ailegetan da ona, ailegu zeiti da txarra. Nahiko merito bada, holako tantoa bukatzea era horretan. Baina deskantzoi bat apeste euskatzen, begiri edo beste eskatu dizen. Gordetzea, una izaten da. Gordezkeo, beti izaten da hor zerbait. Eta orain iruditzen zait, eta ez da harrigarria, Ibar Luzea bera dela arnazari buelta matako arazoak dituen. Oinitzen da bizena ez da legezku... Deskantzua da hori? Ez da hori, deskantzua da hori, beste moru bat da. Baina, Enrique hori jo, bai. Ez izan ere puristak bazarete horrelakoak. Ez, puristak. Esan nahi dut, jogatzen nahi diren bezala partida hau, eta jogatu duten bezala tanto hori. Trampa txiki horiek, ez dakit. Niri errespetagarria iruditzen zait. Beti egiten badezu eta 3 minutu goten baldin batzea, bai, baina... Deskantzu badeko zuz eskatu, deskantzu bat. Gerorako ere. Gerorako besti bekotxin ez da bi. Ez ba. Nobera kantzute bada besti bekotxin ez da bi, ja? Ez. Biek daukate. Eta lehen aipatu dugu, Enrique, askotan, partidak garai honetan apurtzen dira, alde batera. Bai, hemendik 16 bat antu hartien da asko. 14 eta 11, ze gustora. Oin, Ibar Luzeak deskantzua, ondo eskatuta. Kantzaute ikusten dira. Hain besti bat aprobetxau. Hor zeitik ondia, bata peskatu hor zeitik ondia, besti eskatu dezen deskantzu eta uriraten urten da, nik huzapo ondo ikusi jota. Huzape, uriran gure horzuta zera, eskatu deskantzua. Ostantzien ez da, deskantzu bihar. Tanto guztietan uriraten garatu zero. Baina lehen gunean ere egin genuen komentari hori, zakez izan da tanto, Pelota bat bakarra ez du jo, Ibar Luzeak. Balekoa, bintzat. Eta deskantsoa... Bai, birak badaukau eskatzerik eta eskatu du, eta ala da. Da ondo eskatuta. Bai, pixkat apurtu. Bai, ratxe apurtu besti, jenobera begorputza errekupero apur bat. Bai, askoz gehiago, askoz nabarmenagoak dira profesionaletan da egiten dena, ez? Partido gogorra bat bada. Han hasi diskursartzen da. Han belazter pineko dabe. Tantu amaitu eta aztera honen beste denko. Bai. Baina ez esaten nuen, batzutan egiten dute 11. tantoan atxeden alde eskatu, jakinda 12. badagoela. Eta horiek ia segidan, batzutan ia segidan bi dira. Eta 3 minutuko... 3 minutu estopen da izatetik, profesionaletan beduna, 2 izaten dira bento. Euskatzen da, publizitateko bai, 12. eta 18. bai, horrek iruko. Horiek, esaten dut, 11. eta 17. eskatzen badituzu, ia 6 minutuko atxeden aldeak dira, 6 minutuko atxeden aldea da.
tartean, tantu gogor bat gertatzen bada, orduan ez. 14-11. Hau ere zakea da. Eta 12garrena, 14garrena eta 15garrena pilotakada bakarra jota lortu ditu Etxeberriak. Eta Ibar Luzea kantzaute edo bajona zuen ikusten da. Bai. Lehen Etxeberriak eman duen irudi hori ezin buelta eman. Oin besti daude ratu txarro pazta. 15-11. Oian, zakea luze, baina barruan, edarki erantzun dio oraingoan, Oierrek. Pelosea ikaragarria ematen dio. Etxegarriak. Ikaragarria ematen dio. Horre ere, ze eman dion, Saso bateko tapia zegin du. Bai. Eskumiaz. Gerua bondi, erretegi primeru, eta bai honak tapian trazi. Bai. Juan Ramon edo nola zen? Fernando Anaia, ez da? Bai, Fernando Anaia. Ez dakit, agian okerra indez, ez dakit ura zertezen egon Oiartzunen ere eskola batian zela hori bezala. Argituko dut, urrengo partidu batako argituko dut, ez dakit, neure errezeluak igual dira, baina... Ongo zan, Bai, uste dut baietz. Eta lotu dut, hain zuzen ere, hau ere Oiartzun ingurukoa delako. Bai, egon zantzazoi nago inotzan ibilko. Ez esaten dut, piak parean jartzeagatik, honek ikaragarria ematen dio golea. Fernando Gonzan, Itziarren orduan denporetan monitore modun. Ok. Bat azita eta bestea ezinean. Bai, oin Etxegarria hasi jaguruat eta bestia. Apur bat ikusten da Ibar Luzea freskau edo arnazi eta atza beste bolada bat hilikila. Behin, ikaragarrizko estimua nion Fernando Tapiari, handia, oso gizon jatorra ziren. Eta egun batean Logroñora joan ginen elkarrekin pelota partida bat ematera, eta bidean komentatu zidan nola, uste dute Elgoibarren jogatu zuen, bi final egun batean. Bata banaka eta bestia binaka. Eta, zate zidan, Etxeberria, eman dio. Agurto okerra eta oina... Hori ere barruan daba. Golea, eman diolako eta frontizak. Da frontizin, ezelan hartu da efektu zulorutz. Eta zantzina Fernando, ikustekoa zen, nola etorri nintzen. Zea, eibartiko algoi beharte, bietatko batetik. Uzitekoa nola izango zen. Kotxian, bi labadora eta bi eskopeta hartuta. Hori, afezina dutan izango zen. Bai, afezina dutan, bai. Itxuraz, zea, zaria zen eskopeta bat eta labadora bat. Da, txapelketa baten hartuan leuter manoi manota pareketan parte ero? Bietan. Duzuen. Hori beha. Makina bat holdako kontu bildu ezkeo Atanotarragin eta Tapiatarragin eta askoitiko jende honekin makina bat horrelako kontu ateratzen dira. Handu ezatarrak eta horiekin gozatu ederrak hartzen ditugu. 18-11, Enrique. La partidua apurtuta izan. Bai, amorratu da gara, Gauza bat esan da beste bat gertatzen, baina orain kontan mintzat apurtu zitek, amaika tamar. Amaika tamarrien apurtu da. Oin, akaso rekuperuko dugu nino, Ibar Luzeak. Bai, egin beharko lituzke Leicester, tanto pare bat, eta gero Saki eta Morala eta atzera beste abila etxoa,
adetan tanto luzietan, paliza larrai hartu. Bai, hor momentu batean, segi batera eta bestera ibili da, eta nik uste... Bai ez zelan dan, paliza larrai hartu toin deskantzuk eskatuz. 18 eta 11, gogoratu, finala dagoela jokoan. Ari gainean da, sorte handia izan du Ibar Luzeak. Zabaletik zabalera, ez da egin edo nahi gabe, baina aurrera egiten du Ibar Luzeak eta ez dio... Ara, ze pilota eraman duen bere burua lurrera botata. Hau ez asko zobea, hori eraman ordea. Barruan utzi... Anda tanto berak izan. Ez, oraindik ez. Hor emango dio. Eman dio, eta barruan gainera. Eman dio da barruan. Enrique zuk, aficionatu mundua beste ezagutzen duzu eta aldago beste bakarren bat boleaz, beti hain ondo jotzen duena. Gaur egun, honek ematen dion, abiadura ematen diona. Izango dira beste bakarren batzu baina. Honek, niretzat harrigarria da duen bolea. Emon itxotzana bai botera eta gehiak eurungo partidun jogatzen da Rekalde abiadur itzila mototza, Bai, baina botera ez da? Botera, bolea bai batzutan azarretan hau boleista gehiak, honen bolea egin dago asko, zera bai, besti botera eta asko emon, Bai. Xavier Rekalde, Ramirezen aurka ikusi genuen, joan den larun batean, zaren dira segunean. Eta bai, arkere harritu gintuen. Atzenen gutako afizina duen ikusioten hau lan bolea ikebana arteaga, oinibildan arteaga naike. Larzartekoa edo? Larzartekoa. Arteaga ointxe erreti dute profesionalizatati dune naike. Bolea asko ikeban, bai honek injetzua joten doa bina. Txapa izan da bai. Pilotak txapa jo du. Epailea Leisterra ohartu da. Erne daude hemen epaileak. Bai, hor, nik uste dut errepikapenean ere. Antzematen dela. Txapa jo duela pilota horrek. Oin beste monal bat ikusteako. Bai, beste pegi bat, beste gogo bat, zakea egitera ere. Gogotxu, buelta eman dio. Bai, buelta eman dio. Galetuko diogu, zer bertatu zaila. Bai, beren gorputzei buelta eman dio. Ba, eta hori... Da kostaiako. Hori seinale hona da. Gehiagotan gertatzen da, 18 urtekin, 75 egin baina. Sasoiko daude hauek. Ezker gantxoa, oso ondo Ibar Luzea. Boti boleo... Orain aukera berea, berriz ere bolea barrura. Etxeberria. Eta txapa. Txapa izan da bai. Iru deja da ituzabalea eta bi falta. Bai. Eta batera bat behartuta jo duela. Uraxe gainean. Behartuta da justo heldu da txapa. Bai, txapa izan da bai. Bai, txapa. Hemen, txapa da, eta txapa da nahi dira, eta kontrakantxako bereizten duena ere bai, ez dago pintatu eta txapa da. Txapa. Bai. Goizen da, frontezen goizen da, algun da dana. Txapakin badak izuzer gertatzen den batzutan errematxeak edukitzen ditu, eta errematxeako ez du zarata hundirik ateatzen, baina epaileak garbi ikusi dute. Bai aurrekoan eta bai honetan ere. Da, frontezen da, eskumek aldien, txapa eta hola. Hain, eskerrek urmi, goizen urmi da dana, bai, hemen txapi eta hola. Urten ezkero txapara olera erreza, gabez be falta esaten dana. Bai. 8 errezkan egin dizkio. Etxeberriak Ibar Luzeari. Bai, hor. Bitiko geira. Batxetxo bat eukide gorri Ibar Luzeak, jarupa du. Horti dauka aukera,
barruan utzi, iritsi egingo da Etxeberria. Eta atzean jarri. Barrutik barru, ezkerretik ezkerrera esan nahi dut. Ibar luzea, anak ere edarki jotzen dut eta boleaz. Etxeberria, utz eta txapa. Egin lehion inoko beste takadatxo bat Ibar luzeak. Zoina rekupero dute eta hobeto guztien da. Bai, eta gero garbi dago, Enrique. Partidak bukatu egin behar dira. Bai, partidak hogeitantu nestia. Bai. Partidu bukatu bida. Da apur bate tranquilu euskero oso zer, dezke besti gota bida. Bai. Horreten zinuen segidu bida. Egia da, finalean izateko aukera handia daukala. Bai. Etxeberriak egia da, bera hogeian da, bitanto falta zaizkio, besteari bederatzi falta zaizkio. Hori egia da, baina hau ez da bukatzen, 22. tantoa egin arte. Da, zarriten atzen, tanto bitxe egiti kosta egiten da. Oingo kasu ez da holan, baina... Ibar luzea, erdian da pilota, ondo jarretakoa, eta aukera Etxeberriak, hortiko asko egin ditzake mutilonek. Etxeberria berriz ere. Barruan luze ondo, eutxi Ibar luzeak. Ezkerretik nola jarri duen. Kanpoa. Kanpora, 14 eta 20. Eta... Beste iruin eskero, Etxeberri beste pentsaua. Eta atxeden aldi bat hartzeko ere, Bat. gara itxarra ez. Ez. Beti pentsatzen da, falta zezkiten bi horiek egingo ditu. Bai, are egin Egin behar dira. Da, eroin Ibar luzeak sinistukoan galdu bidea eta nerbizuk apurtu eta solte jokatzen hasilik eta sustu dumon. Momentu zabantalia Etxeberriak du. Eta laiztardiak ingo du. Hori da, guguren eta publiku gure da bena, Hori jezela Ibar luzeak beste abitxara bat hor. Da bize behintzat, luze egin. Ea bigarrengo. Ezkerrolma asko ikututa. Earki dantzun di Etxeberriak luze. Golea. Gainean. Zorte handiarekin hori ere barruan da. Etxeberriak, horrengo dutzi egin dio botea egiten pilotari gero boti golea jotzeko. Horrek ez du balio. Honek gehiago. Normabikoa berriz ere, kanpora. Zentimetro baten okerra izan du da. Bai, barru malze tanto zan, etzan helduko. Bai, gainera efektua zekarren pelotak eta bota egingo zuen kontrakantxa aldera. Zurde txarrok edo Ibar luzeak, da tantu asko galduan adana, bai hori gehiago. Bai, begira hor, nola jo duen, pilota zabalduz, eta kanpoan. Beraz, 21-14. Posik entzunuan Etxeberriak hori jarnazi hartu. Hori txapin zahati entzunan. Poza ere hartuko du, azkenera hori egiten badu. Falta zaion bakar hori. Luzakea, eramateko modukoa, alaxe egin du Ibar luzeak. Biak dena eman da horretxea. Ederra du Etxeberriak, tantoa bukatzeko. Ondo gurutzatu du, eutxi ordea Ibar luzeak. Eta huts. Behartutakoa, baina Enrique, asko gustatu zei partida. Bai. Borroka, egia da, egon direla tanto batzuk, huts egindakoak, baina
orokorrean iruditzen zait oso partida gogorra eta ona. Ona. Afezinen mailan ikusteko partidu oso ona. Eta orain kuriosidade daukat jakiteko zer zuen Etxeberriak belaunean ere badu, hor golpen bat edo badu, hor leheno ikusi dugu iskat kexu azaltzen belauneko kontuarekin, baina beno. Ikusiko dugu zer esaten digun. Enrique, zuri ere gustatu zaizu partida? Bai, niri gustatu eta asko. Dateken adina golako partidu itiek garrantzitzu itzela. Meritu ondize dute. Zer dinion berak. Zen kulpe botatzen damen. Zengo dugu hemen Oian Etxeberria, kostata lana eginda, baina, bueno, hau finalean da. Oian, zorionak. Esker asko. Bueno, oso partida gogorra izan da, eta momento batzuetan oso gogorra. Bai, nik uste hasieratik bileke ritmo kistuna jarri dugula. Hasieran nik uste bileke prezipitatu xamar hasi gela. Nagi horrendu dira, nire ustez bi tanto klabe, oso gogorra jendea eta nire alderoi dira. Eta nik uste fizikokire partidun zehar zer ikusi duki dula. Izan ere, horre ondo momento bat partida erdira llegatu baino lehen, buelta eman ezinik edo ikusten zintugun, eta gero, buelta eman diozu. Bai, nire uste hasieran esan dizutena ez, oso prezipitatuta eta ineletan ematen pelotai. Eta azkenin tanturo dena ematen nuen, eta fizikoki nekatu ez, baina gero jarditikan aurrera ja nik uste asentatu nazela partiduan, da ja hobeto gestionatu dela partidu. Belauna igurtzikare ikusi zaitugu? Eske, hor tanto batian, junaz txokoa eta jata rotula belaunek ontan eman jo, eta jata hanka lo gelditu nahu. Eta erdi txingurritxuta bezala, eta aurrekako mogimentutan ondo, baina atzea jutekutan ziztako bezala ematen zian, baina gero ja dena psikologikoa da, pentsatu ez dela ez ere, eta ja sendatuko. Orain, ikusiko duzu, ez? Dutxa hartuta partidu hau, aliagatzen dena kontraio gogorra izango da. Bai, bakigu bileke gaina xabi dira eta bakigu bileke nola jokatzen duten ez. Rekalden uste momente ezin hobian daola, eta xabire beste horren beste ez, eta nik uste oso partioarekin izango dela eta irazten irabazi oso parteko errekiko du, finalia. Bai, San Silvestre egunean, zita daukagu hemen, eskerrik asko. Zuri. Bueno, horixe, buelta eman diola, Enrique, hori da laburpena. Momentu batean bete-bete eginda zegoen, baina buelta eman diola. Zera, arazu zen, nerviosismo eta arnazei bueltek emon hasi. Bueno, nik uste dut berak ere ondo laburtu duela partida, gogoratuko dizugu. Orain bi Xabier izango ditugula aurka, bestea finalean nor erabakitzeko. Batetik Xabier Apaolaza Hernaniarra, eta bestetik Xabier Rekalde, hau Dimakoa. Beraz, tarte txiki bat hartuko dugu, eta berehala gara berriz ere. Zaldibarko Olazar pilotalekutik, zer gertatzen den ikusteko desiatzen gaude. Orain txarte. Berrioen ikusentzule guztioi eta ongi etorri Zaldibarko udal pilotalekutik agurtzen zaituztegu eta bertan gaur Olazar lehiaketako finalak jokatuko dira. Oie bileak, ustarri batean jarri ezkero. Harri handi batean gira. Txeda Aitor Erauskin, 22 urteko mutila, Bizkaitarra Lemoan jaioa. Eta Beitia utzi zuen atzean final aurreko. Osagarri gertatu ziren, 7. Olazar torneoaren finalak atzo arratsaldean Zaldibarren. Jende ugari armailetan eta bi protagonista, 4:30 barruko finalean.
David San Martin, Barberito pilotariaren semea, eta Iker Muruamendiaraz, Bergarako mutiko gaztea. Gauzak oso ondo hasi ziren Barberitorentzat, 5-1 aurreratu zen, eta iruditan duzuen hauxe bere 3. tantoa. Luze atera, osta eraman Muruamendiarazek, eta hortxe, pilota kokatuz, eran bat engainatu zuen Iker Muruamendiaraz gaztea. Etzen ala ere, hau kukildu, eta iruditan duzuen lehenengo tantoa lortu, eta lan handiak eman zizkion Errioxarrari. Gainera, Bergararrak gauzak polik egin zituen, eta ondorioz behin baino gehiagotan piztu zaletuen txalo nahia. Horra berriz ere erasoan, eta hortxe lortu zuen, 2-5. Jendea, arreta biziz pilota partidua jarraituz, eta horra, 9-6 tantu polita, Errioxarrak Ormabikoz lortuko duena. Lehenengo ondo defentsan, gainera garbi, bere burua saldu Muruamendiarazek eta Ormabikoz. Lortu zuen 9-6 David San Martin Barberito. Zakez gainera, mina handia egin zion. Azt ez dezagun aurrelaria den Muruamendiarazi, eta horren bidez 10-6. Baina pixkanaka esan bezala, jokoan sartzen hasi zen Muruamendiaraz, pilotarako doaiak izateaz gain patxara ere azaldu zuen, eta partidua berdintzea lortu zuen 12. 13 eta 12 iruditan duzuen hause. Pilota zabaldu Bergararrak, eta zabalera joan zitzaion Barberitori. Zake luzea, eraman. Errestoan ondo aritu zen Barberito, berriz ere atzera, hortxe jokatu behar den moduan jokatuz. Iker, eta luze ibileraziz. Zabalean nahi, baina txapapera joan zitzaion, eta 15 eta 13 aurreratu zen Errioxarra. Garai horretan, bolada horretan izan ziren partiduko tanturik polikenak, borrokatuak, luzeak, eta hauetariko askok amaiera polita izan zutenak. Esate baterako, iruditan duzuen hause, aukera guztia Errioxarrarentzat, ondo, eskerrez, eraman Muruamendiarazek, luze Barberitok, eta Bergarakoaren ahalegina alperrikakoa. Pixkanaka, aurrera egin zuen Barberitok, eta 16 berdinketatik zuzenean joan zen 22. kartoira. Berriro ere, berak lortutako tanto dotorea, pilota luze lauterdiko arrastoaren bila jarriz, 19 eta 16. Horrengoan eskubiz, bere burua saldu, ez du asmatuko Muruamendiarazek, agian nekeak ere eragin egin zion, eta jokaldi hori bere neke horren lekukorik garbiena. Ikus dezagun 21. Osta eraman Barberitok, atzera indartsu, baina marra pasagabe Gipuzkoarrak, eta hortxe, txapapera joan zitzaion, etxita zegoen Muruamendiaraz, 21 eta 16, eta eskainengo tantoa, Zaldibarko txapela Errioxarrari eman ziona, osorik ikusteko aukera izango dugu. Eraman hori Muruamendiarazek, tanto egiteko aukera guztia, baina pilota zartu egin zitzaion, pilota eskarrean eraman, eta zailena egin eta gero, huts nabaria egingo du. Eskerra zabaldu, aukera guztia eta txapapera. Partidu amaieran, Iker Muruamendiarazek aitortu zuenez, berak egin zituen gauzarik politenak, baina baita hutsik handienak ere. Horrela ikusi zuen partidua Bergarakoa. Ostean, binakako finala jokatu zen, Gerriko Gorriz aritu ziren munduko txapelduna den Agirre eta Almandoz, eta Urdinez, Olaizola eta Apestegia. Partidu bazeran oso gauza politak ikusi ziren,
eta abantailak partidu osoan zehar bezalaxe Gerriko gorridunentzat izan ziren. Behin baino gehiagotan esan izan da Agirrek arazoak dituela tantoa amaitzeko, baina atzo denei ezetz erakutsi nahi izan ziren arteakoak. Horra, berak lortutako 3 eta utxekoa, Ormabikoa dotorea eta pixkanaka aurrera egin zuten Agirrek eta Almandozek. Hala ere, esan Olaizola eta Apestegiak atzelariak batiz bat gauzak oso zail jarri zizkietela eta lan gogorra egin behar izan zutela txapelak irabazteko. Iruditan duzuen tanto honetan, min hartu zuen Agirrek pilota baztertu egin zitzaion, hala ere behatz puntak sartu zituen, baina jokatzeko moduan izan zen. 8 eta 2 aurreratu ziren Agirre eta Almandoz, baina min handia egin zion Almandozi sakearekin Olaizolak. Lehen ikusi duzuen hori, oraingoa luzeagoa, berdin zitala, eta 8 eta 6 partidua berdinduagoa. 12 eta 6koa iruditan duzuen hauxe, Agirreri pilotak hanka egin zion, ondo jetxeleko pilota, Apestegiak. 13 eta 7koa berriz, Monokotxea. Olaizolak, tanto hortxe aurrean amaitu nahi, azkenean Apestegiak dintzi, honek bien tartera eta Agirrek ezin txapa gainean jarri pilota hori. Ikus dezagun, 14 eta 8koa. Pilota gogor Apestegiak, baztertu egingo zaio Almandozi eta hortxe amaitu zen tantoa, bere ahalegina eskertzekoa baina alperrikakoa. 14 eta 9koa ere zakez lortu zuen Olaizolak, eta ikus dezagun 15 eta 10koa, tanto luzea eta oso polita. Eraman Agirrek, Olaizolak gozatu ez, berriz ere, bere burua salduz, Ormabikoa, eraman, eta zabalean tantoa egin nahi Agirrek, lortu ez, baina oraingoa bai. Oraingoa, eta zabalean, eta Apestegiaren ezina, eta amorrua, zendean, aldiz, pozez txoratzen. Eskerrez hartu, eta tantoa lortu zuen, beraz, gauzak parekatzen, eta agian partiduko tanturik ikusgarriena Almandozek egin zuen ahaleginagatik Monokotxe hauxe. Olaizolak zabalera eta horra bere burua lurrera boteaz saiatu zen Almandoz, baina ez zuen arazorik izan partidua jokatzen jarraitzeko. Ikus dezagun 19 eta 16koa merezi du. Atzera Olaizolak, eskerrez eraman Almandozek, eta Ormabikoa, Agirreren efektu eta guzti, ezin Olaizolak. Beraz, 19 eta 16, 21 eta 16koa ere, oso-osorik ikusteko moduko horietakoa. Eraman Apestegiak, hortxe, bukatu nahi. Agirrek, txapagaian utziz, Ormabikoa, bi aurrelarien arteko borroka, eraman hori, Apestegiak, Olaizolak, huts, hortxe, bere amorrua, eta 21. tantoa ikusiko dugu. Iruditan duzuen, hauxe. Hain zuzen ere, Olaizola eta Apestegiak lortu zuten azkena. Almandozi, pilota txapapera joan zitzaion, 18 eta 21, eta atzoko finalak izan zuen azkenengo tantoa, iruditan duzuen hauxe. Olaizolak atera, Almandozek erantzun, Olaizolari zerbait arraro egin zion pilotak, sartu egin zitzaion, horra berriz ere aurrelarian eskerrez sartuz, Agirre, eta oraingoan ezin. 22 eta 18 garaipena Agirre eta Almandozentzat.
Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat. Aixo, berriz ere hemen gara, Gabon pilotazale guzti hori, zen dizuegu, bigarren laguna behar dugu finalerako, oian Etxeberriak lortu du kostata, baina meritu osoz finalean izateko txartela, eta aurkaria behar, eta hau etxe dira, bigarren final aurrekoa jokatuko duten bi pilotariak. Biak Xavier, bat Xavier Apaolaza, Hernaniarra, gorriz arituko da, eta bestea Xavier Rekalde, hau Dimakoa, Bizkaitarra, beraz, Gipuzkoar bat badugu finalean, eta orain ikusi egin behar bi hauetan ze aukera sortzen den. Hemen bildu den pilotazaleen 160 dio, Xavier Rekalde izango dela finalean, 140 ez dago beste galderik. Dio Xavier Apaolaza izango dela, hori bai.
hori apostuak egindako, badakizu batzutan jokatzen da, zeure iritziaren kontra ere, zer bai, ateratzen den, baina ben. Ikusten da, jenti ze jokera dekon, danak ez da pentsetan Rekaldek aterako duen. Rekardak irabaziko da benita. Ea. Hobe. Partida... Joko oso desberdine duke, da zeine ondo aztenan. Haien iritzi horretan, egon daiteke datu bat, eta da, Lauterdia jokatu dituzten azken bi finalak, Rekaldek erabazi dizkiola Apaolazari. Eta pilotariak badaki partida guztiak desberdinak direla, baina, hori buruan irutzen da, askotan bueltaka, baina nola azten den partida, zeinek ekarri duen gorputzaldi hobea, partidaren barruan dauden, partida txiki horiek zer dioten. Normala, gu ikuspuntutik eta publikun ikuspuntutik Rekaldek irabazti da. Baina besti behileikea. Ara, ze erantzun eman dion Apaolazaren sakeari Rekaldek, eta partidako lehen da biziko berdinketa esango dizuet. Xabier Apaolaza, Hernaniarra, 21 urte ditu. Finala aurrekotara iritsi dela, Salcedo, 22 eta 12 gaindituta, eta Xabier Rekaldek berriz, honek 21 urte ditu, honek ere 21 urte ditu, Uru Lutxueta taldekoa da, eta honek Ramirez utzi zuen bederatzean joan den larun batean, okerrez banez, San Andres egunean, oso itxura ona emanez biak ere. Rekalderen sakea. Eta jarri egin du. Normabikoa errazi igerri dio eta bizi joan da Apaolaza, baina Elduen ja, baina buena duterek ez dugu. Begira, hau seinale hona da. Partidako 3. tantoan eta Izardi potzu erra laga dute. Izardi mantxedarra etxe dugu. Ondo berotuta, txuran ez kantxara, atera da kantxara Xabier Apaolaza. Aso zabaldu da pilota, efektua eman dio eta... Besti behun nina, Tanto ona, zaki ondo zaka dute, gero anzuluen arboda nien pelotia, efektua Sormabizek ondo jota. Zakea luze, baina barruan, erki erantzun dio. Apaolazak. Luze darabilte pilota momentuz. Gainean, eta kanpoan. Batek gainean, besteak kanpoan. Zabala punta deja ditzen junda, baina goitxik eta zabaldu inegularra ite kanpora. Hori behorre galdu izen da, beste geniku barik. Bai. Horte zabala da... Ez pilota errespeto pixatekoa dela hau. Zarata eta ibilire egiten da, pilota berriak, jakina, egin behar du. Baina bai, Zarata ere... Bai, Zarata honeko pelotak, bai. Bina. Rekaldek eraman Apaolazaren zakea, baina hau ez du eramatirik. Oso ondo gurutzatu duelako Hernaniarrak. 3 eta 2. Hauek ere ez da biltza geroari begira. Ez. Apala, eukeri hartzen da nire ikusten da tanto amaitzera eta Rekaldek luzetu iten dugu gehiak itxaitu dejadak eta zera, baina normalin Rekalde peloteo luzerako da. Apaolaza. Luze, baina barruan. Ere burua saldu erdi-erdian Lagata, kantxa erdi-erdian Lagata. Zabaldu Bizkaitarrak. Eutxik Gipuzkoarrak. Aukera dauka Dimakoak, erdi defentsan. Eta azkenean, defentsa lanak, eman dio 4. tantoa Xabier Apaolazari.
oso bizkor jogatzen ari dira hauek ere. Bai, oso Erritmo bizkor handia. jogatzen da Apaolaza seguru, Arrekaldek arrizga egiten dugu gehiago eta galdu gehiago. Lau eta bi. Apaolaza. Orain arteko sakeak denak oso antzekoak. Olea, barrura. Hanketara jokatu nahi Dimakoari. Orain ere tikitak handia. Eskuinez ere nola jarri duen pilota. Olea, barrura. Hau ere jartzen modukoa. Ederra! Tantu ona jokatu eta gero ondo amaitzen Apaolaza, Hola jokatzen badu beharreko gomitza. Bai, ondo. Ez bakarrik bukaera bikaina eman diolako. Tanto barruen bolea onak. Hori bebein hartu eta buena iti besta izen. Erreza, Zeur bakurtu behar duzu asko, eta gero... Normalak hasi izango zen, txapi jo alau. Hala neurreak hunde hartuta. Oia, ondo. Bost eta bi. Apaolaza. Zakea luza usakea da. Askotan aipatu dizueguna. Eskerrak zakea egiten duenean azotan eskerreman irtetzeko, botetxoa egiteko joera izaten du. Baina ere ondo moldatu da Rekalde, eta azkenean tanto aberarentzat kanpora joan delako, ogoltzara joan delako Apaolazaren zabaltze asmo hori. Egira, hemen nola zabaldu baina azpi-azpiti jota pilota, Claro, beraz, ez da, esker gormin ondu frontoien erdizen besta hon, bastante onutzo gondata, handik falte 6 metro zugorako, zabaldiena. Horleko gutxi gelditzen da. Bai. Hiru eta bost. Zakea ona, errestoa ere bai. Eskuinez kolpe handia du Rekaldek. Hanketan, hor da berriz ere Ormabikoa, baina era bat igerri dio Apaolazak. Bera bota orain. Eta barruan, Barruan izan da, bai. Rekalde pentsatu du kanpora zikoala. Bai, pentsa bari behitu misak horpelote dibote inunikin da. Da injertzu junda, Barruan... Eta gero asko jetxi da pilota, hor. Bote hien publikora sartu da pelotia. Monda, junda. Bai. Manda eta efektu handiarekin eta... Begira. Gero da mutu da Rekalda. Bai. Kolpea behintza bota egin, behar zaio. Bai. Gero boti leku honi ninan leku zitxe beurretipa ez da nitsi piloti. Apaolaza, ederki gurtzatutako izan da, aukera berea da, barruan utziko du asko ibili behar, ez iristeko. Rekaldek eta denbora eskatuko du. Denbora eskatu du, izan ere... Normala da moduen. Bi eta bat aurretik izan da, eta orain 7 eta 3 atzetik da. Eta ondo eskatutakoa izan da hori. Bueno, ez da honino aldeun dize, nik partidu ratxakakungo dala pentsete zio, tanto hilara batak beste hilaria, da hola jungo dala partidu, hain joko desberdinedeke, Apaolaz haide ondo amaitzeitu, debestik
sakaute emon peloti asko itotza eta asko dominitan dutantu eta partidu eta taka gungo dala. Momentuan behintzat, pentsa. 6 eta bateko partziala lortu du Apaolazak. Eta tanto gehienak egindakoak izan dira. Eta jendea gustora Zaldibarko pilotalekoan. Etxeberriak eta Ibarluzeak jokatu duten partidarekin asetuta gelditzeko modukoa izan da. Baina oraingoan ere, ematen du, favorito atzetik, horrek beti ekartzen du beste jakin nahi bat. Baina, izan behar da, Apaolaza aurretik baldin bada, berak egindako merituagatik dela orain arte bintzen. Bai. Apaolaza da joko ondizeko Leuterdi bargunz. Aide juten da eta matxete zulora, zein zabalera joten da eta apura tentre euskero saldute gatza hor. Zazpi eta 3. Zakea gorri. Egarki erantzun dio eskuinaren bila Rekaldeek. Hau aire hartzeko modukoa da. Gaizki jokako pilota. Ederra bizi-bizia eta Zortzik egiru. bai, eta ikusten da Rekalde ezin berea egin da. Izan ditu aukera ederra begira hau ere. Baina azkenean erremate horrek erabaki du. Aurretik izan ditu pare bat pilota egokiak Rekaldek. Baina Apaolaza momentu honetan hobeto ari da. Timakoa baina. Dena den, 22 oso urruti dago eta... Bai, oinok ez asko pasau lehik hemen. Ondoik jokatzen ikusten da Apaolaza, Bai, oso ondo. Rekalde betxartez. Luzeegi sakea, Sakea izan da Luzeegi. Begira, hor, nun egin duen botea. Arrastotik atzera, arrastotik atzera. Ea bigarren aukera honetan zer gertatzen den. Hauzaki ona gaiztoa da. Eta beste errebate hon bat. Zirte dozartari da eta asmatzen. Sakaute erremata. Bederatzi eta 3. Zake ona, hor. Kolpea Kolpea bota dio eskerror maikutu urretik edo puntu horretan txe. Osaki ondo dugu baina erun bakarrik etxako inbier hori erun de pasau inbida ganetik. Bai, gertatzen dena da hemen oso eskerror zegoen pilota. Bai. Eta nahiko lan bazen hori frontizean jartzen. Orain ikusten da, altura horretan ibiltze baldin badu pilota Dimakoak arazoak izango dituela. Bai. Antzeko sake hori ere, eta emaitza ia antzekoa. Hauxe, lehen da biziko tanto asakez. Apaolazak, gaurko partida honetan. Eta aldetxoa, 10 eta 3. Aldetxoa da, lan erdietara iristeko zorian gaude. Eta beraz, aukerak, finalen izateko aukerak, haunditzerari dira Xabier Apaolazarentzat. Eta nik Xabier Rekalde ikusten dut, ezinean, berea eman ezinean. Eman ezinean, nervioso eta berina eman ezinean. Horrein, errestua bikaina izan da, hanketan jarri dio pilota berriz Apaolazak.
Barruti barrura, lehen Enrique aipatu digun golpea da hori. Gainean da. Eta zian ezin eraman, eta epaileari kexuka ari da Apaolaza. Ez dakit eskatzen ari da gurutzatu intzaiola. Bai, gurutzaten ja, behan du zamar, bai, hor profesional dan bepa estan da hori, bai, oin usti sartzen horraz guetzak, da sartu bileko zarriten. Bai, batzutan oso nabarmen ezaten, hau bai, etzait iruditu hain nabarmena ere, baina batzutan batipat lauta erdian eta oso nekatuta daudenean eta, bueno. Atzen momentu kruzaute beste peloti traiektori galdu eren, ja kalte hundize egiten da horrek. Ez hemen da ez profesionaltan ez dira horren gani sartzen da guzak. Ba, ez gainera horiek interpretatu behar diren jokaldiak dira eta beti izango da bat, ez hori gaizki egin dezu, eta esker txarreko lana da, epaileena, dudarik gabe. Esker txarrekoa. Rekalde jetxi, barruan Apaolazak, eskuinez ere intentzio guztiarekin, ordu aukera. Rekalde. Hanketan jarri dio, baina honek eskuinez ondo aldatzeko modua izan du. Eta bigarren botean, sorte handiarekin. Bai, Rekalde kuadri raru, hormi joten debila ize bototza golpia, alzamarra sartzako leku iparik eta txapaganin efetu dejadia. Nire ustez sortez egindakoa izan da. Bota du eta... Eskudu bota du golpia minartzeko modun. Bai, kolpea bota, azer gertatzen den pentsatuta eta bueno, ondo gainean. Eta gero gainera pilotak horiek gelditzen dira bat indarrik gabe, boteare txiki-txikia eta... Efetu arrezulura hartutza eta ondo. Boste eta mar? Boten bizakoan be golpia, minartzeko bilurra ze bota ezik ez tapa, ez da? Arrizkegon, bida. Bai, eta batzuetan ondo ateratzen da, orain bezala. Boste eta mar. Eta goziak, Apaolaza. Sortea eta habilidade puntu bat ere bai. Denetarik izan da jokaldi horretan. Begira, orain ikusiko bagenu zertan ari den Apaolaza, ulertuko genuke joan den astean egin genuen komentarioa. Bai, platanoa jan, baina gero gela hartu gainetik. Eta gel hauek dira indar hori kolpetik ematen dutenak. Horiek ez da zu egon beharrik bi horretan zain. Beno, bost eta mar. Bate partidu eutxi nahi, besteak eutxi nahi, eta ea zer gertatzen. Rekalderen zakea, barruan da. Barrua, keinua egin ormabikoa eta gero. Edarki, oso ondo. Oso ondo. Barruti barrura, era bat. Ezustean harrapatu du Apaolaza. Engaino, jo Apaolaza zabaleru zunda, eta behin pesu batzuk ginez gero, atza bultetik atxara, zilik bulta. Bai. Hor, egin behar dena da. Batera edo bestera? Batera edo bestera, eta reps koleko gunda, alperrik. 6 ama. 6 amar. Egira, hortxe, edarki. Holkoan, burua, begia balitu bezala. Antzeman. Aurkariak zer egingo zuen. Eta zeigarrena, ea.
Hau bere zakea, baina ezkerrez oso ondo moldatzen eta zakea eramaten da Paulaza. Txosta egin du aurreko paretean eta frontizean eta ezker paretaren artean. Zabaldu. Hor mine egingo dio. Hor mine egingo dio. Jai monitza, taldeku txarrera. Leu kuadrora zabalduz gero, botera etorriz gero, 6 erdi etorri biderre joten da. Aidez, agarrapetako be. Bai, eta gero hor BB-ean hartzen da pilota eta zeuzoaz albora korrika eta horri indarra handia behar da horri eusteko. Zazpit jamar, badu ez? Ja. Takadatxu batak, beste takada bat eta... Orain lau errezkan, Bizkaitarrak. Ratxatxu, lehenengo batak eta beste gaitz, hain joko desberdin ezelan duken, ea hartzen da benien, bakotxa bere jokua. Ea zer gertatzen den. Apolazak ederki erantzun dio Rekalderen sakeari. Orain hanketara Bizkaitarrak, eutxi ondo Apaolazak. Ormabikoa. Ez. Hori ditzarra. Kanpora. 8 eta 10. Eta botileroak aire zartzeko esaten dio Apaolazari. Ez dakit jasontan aitea den, edo ez den, edo klubekon baden, edo baina hori izaten zion hartzartu bolea, ze botera ikusten da Rekaldeek kolpe gehiago du. Bai, kolpe gehiago eta beste jokoa, eta botera eta joko luzien Rekalde gehiago. Baina besti gehiago enredetan dauteko bakotxa bere... Bakotxa bere armak. Bakotxa bere armak. Rekalde, horrein dikzakez ez dio tantorik egin partida honetan Apaolazari. Pilota zabaldu Bizkaitarrak, horrein barrura hori ere oso ondo egiten du. Eta ez dakit Ormabiko egin nahi zuen. Era utze iniben. Ez da, igul Ormabikoa egotako ban igul, baina... Errekaldek eskerretik eskerrea minen ditutza, zabaldu jendapur bat da gero etorri zi. Egira ze pilotaka da, polita. Eskerretik eskerrea ditutza hor minen ditutza. Gero, Rekaldek dena egiten du indarrarekin, indarrez, zan nahi dut. Bere pilotaka da zabalean edo barruan edo beti efekto hundia baino gehiago indarra ematen dio. Eta... Lako pilotariak arriskutsua dira. Bederatzi eta 10, berdinketaren bila. Xavier Rekalde. Apaolaza, Ormabikoa, baina azpira. Errazegi bota duela iruditzen zait. Errazegi, beste, gitxi lan dute tantu da, lehenengo pelotia, apur bat, bai, aukera hona zuen, ondo urten ezkero, ondo, bai, berabe, ondo, apur bat laban behin jauanki, azbeta, berabe, komodo ez da hon. Komodo ez da nien jugaditi, ez da hona izan. Gero 13 aurretik izan da, denbora gutxian 10 eta lehen bi final galduta. Egarra, ezkero gantxua. Eta lan erdietan Rekalde bera aurretik. Bai. Ez zuen ematen, baina... 11 eta 3 izin bida dola esan zenken da. Bai. Eta hau ere txapa ondoan izan da, baina errematak horrela behar du. Bai. Golkiak ordainetan. Bueno, daude partidu hona du ikusteko, Bai. Oina apur bat arabesti jauzilik lasterri gulbe, nino amaika igual ez bentzet. Bai, amaika eta 10 orain. Eta partida erdian gaude oraindik gertatzen dena da.
Askotan bigarren zatiak askoz laburragoak izaten dira lehen biziko zatiak. Sarri hori, bata ero besti kantzau egiten da geza, eta niko nio takadan batzuk bizek ingo jula behentot. Apaola zabe saki hartzen nien sakerre mate batzuk eta... Apaola bi takada izan ditu. Bat lautantokoa, biti bostera, eta bestea bostantokoa, 6-tik 10-era. Eta Rekaldek berriz, takada bakarra orain arte, baina 4-tik 11-araino. Eta momentu amintzat, aurretik da. Eta pilota zaldea gustora, Zaldibarko Olazar pilotagarekuaren epeltasunean. Giro errada dago, da partidu ikustokan 22. Bai. Aditu asko hemen. Gogoratu, 21 urteko bi pilotari ditugula kantxan. Gazteak beraz, baina sasoi betekoak. Orain gantxoa gehiago zabaltzeko, tantoa bukatzeko baino. Bai, zabaltzeko bai eskumiaz da ondo eruten dago, atropella bin jau. Ezken monitutza beti. Da horre pelotide junda 3 kuadrun boti ingeiz eta luza. Botela azterrein hartzeko lantxarrak. Amabi eta mar. Haze bolada harrapatu duen Xavier Rekaldek. Haze bolada. 10-3 atzetik eta 12 eta 10 aurretik. Hor da. Pilotak barrura egin dio, boteak esan nahi dut. Eta Apaolazak ondo eraman du Rekalderen sakea. Barrura oso ondo egiten duen jokaldia da hori. Eta orain ikusten ari naiz Apaolaza. Zerbait egin nahi. Lehen tanto itxezitun pelotak oine galdu itxetu. Lehenengo zatizen horre pelota danok ondo harrapetunak da tanto itunak, oine jota behar galdu. Bai. Ari da, velozidade ematen ez dirudi fizikoki lehartuta dagoen, baino batzutan asmatzen da eta beste batzuetan ez. Amairu eta mar. Zakea barruan. Barrura berriz ere. Eta hor, Enrique Aguirre biteak esan digun bezala, hor min egiten du. Ba, min egiten du. Eskerretik eskerra min handiz egiten du. Kontrarizu zabaltzen da eta sasoitz etorrit ebe. Baina sasoitza da, bai gero bastartu jako. Hor ez dio bereziki indar handia eman, baina pilotak bazterrera egin du eta... Bai. Jotoko jau direzin da sasoin hormi joten dut da pelotik. Amalau eta mar. Beraz, maika tantu errezkan. Orain zakea zabal aldera. Eta ez dakit, Apaolazaren burua esate den Enredau, bai. Horretik jarri eta gogondia finalean izateko, hau txapelketa oso garrantzitsua da. Badakigu ze garrantzi duen hemen finalean zartzeak. Eta aldetxoa lortu eta ondo jokatzen eta bapatean dana goiti bera etorri zaio, baina pentsatu beharko luke oraindik hemen ondino denpori deula. Hori gainean da. Hori ere bai. Baztertutako bandola edola atera du Bizkaitarrak, orain zabaldu, eskuinez, ondo Apaolaza,
eman egin dio, eta behartu. Aurrera zaten dio bere buruari zerak Errekaldek, eta nik uste dut arrazoi zuela, hor aurrera egiteko gehiago zen, botel azterrean jotzeko baina. Baina pelotak ez da aldatu da, ne? 12 errezkan egin dizkio. Bueno, nilek ez besti lau Pablo Zapea. Ba, ez dago, urruti. Maika eta malau. Eta sakea berak du, eta erakutsi du lehen tantoa amaitzeko afizio eta habilidadea baduela. Sakea gorri. Ezkerrantxoa oso politia. Horren korrika ibili behar. Rekaldek, barrura ondo, Apaolaza. Ederra! Eraman hori hor bukatuko du. Oso tanto ederra izan dago ere. Hankatu oso onak Errekaldeko, Hanketatiko oso ondo da ibiltien frontoien errez da asko. Berrez ere kexu da. Apaolaza. Gurutzatu egiten zaiola edo ez dut ikusi nik horre. Oinguen ez da izan ulan. Baina begira, epaileari izaten dio. Zer pasatzen da hemen. Hau oso errematu hona izan da, eta zaila, ze begiren nutzegoen, Da harrapo gondu injau, dorko kruzetako zerik ez dugu eki. Amabi eta amabost. Lehenengo botin izin da, ez dugu ekian protestetako zerik. Ez diotik gerri zer gaitik ari zen kexuta. Amabi eta amabost. Sakea luze egi. Aukarra hundi xamarrarekin gainera, Nik uste dut horren bila da bilela Apaolaza. Sakea luze atera eta aukerari txikienen Bai, errematea egin. erremati. Gutxi ezkerrer, zulua zein zabalea. Bakarra egin dio Apaolaza gorain arte. Partida honetan Rekalderi 10-3. Gora, goiko txapara. Errez, ezkerraz ikutu bat dine goiko txapara. Bai. Erraz oso, bai. Bueno. Herriz ere. Hurbilaldia du. Apaolazak, 13 eta 15 eta sakea berea. Ederra. Lehen, 2-4 esker gantxo egin dizkio eta horrengoan. Baina... Ez, Apaolazak saka guain beste ez dago egiten behar, sakarreztu minen dizetzen dago, da iruko adruen aide pasetako ondo horreztu behar, gora itipez, ostantzien leuterdeze pasau, kontradizo inkomodu da. Fede handiarekin joaten dela tanto bukatzera. Sinistuta. Bai, da amaitu egiten dago. Begira, hor ze dotore amaitu duen. Alberri da, bete etortzeit burura Julian Rategi titini egin ziona azkeneko 21 berdin ziren hartan. Jokaldi hauxe egin zion. Sake atera eta barruan utzi. Asko ez dela antzeko egoeran egin zion. Egin zuen golako txabat altunak ere. Eta bai, jokaldi ikaragarri polita da. Aurkariak antzeman ezean. Baina horrengoan benetan politia izan da, eta beno, berdinketaren atarian gaude, berdinketa izan daitekenaren atarian. Beraz, erremate ederrez eta tanto luze eta gogorrez
aparte, emozio ere badugu. Zengo aldugu berdinketarik. Barrura boleaz, orain tantoa astirotu egin du. Rekaldek hori ere gainean da, ederki bigarren bote. Bigarren botean bai. Nabarmena izan da. Beraz momentuz berdinketarik ez, 16 eta 14 eta orain alderantzizkoa gerta daiteke. Ikusten da, sakea duenak aukera hobeak ditu. Amasei eta 14. Eta Xabier Rekalde Dimarra. Erraiz ere, sakez min egiteko asmotan. Punturik interesgarrienean dago final aurrekoa. Apaolazak eraman. Baita horrengoan airiz ere. Eta aukera bikaina zuen ba. Rekalde Gaspide. Aukera primerakoa zuen, hain zuzen ere Apaolaza aurre xamarrean zegoelako. Eta horranketan jarri balio pilota ere, mina handia egingo zion. Eta zabaldu balu, jakina. Bera baina aurrerago dago. Eta horrelakoetan barruti barrura lagata edo hanketan jarreta edo pilota zabalduta zarri egiten da nini. Beno, beste aukera bat. Partida berdintzeko Hernaniarrak. Sakea barruan utzi, ez du asmatu Rekaldek, gehiago asmatu du Apaolazak, eta orain horregaiti du, hain aukera bikaina, zuz. Zabaldu, Rekaldek eraman, aire hartu behar derri horrez Apaolazak. Horen berriz ere zabaldu bateri indarri gabe, biak ere nahiko larri dabiltza. Pilotak edagon bat jotzen duenak egingo du tanto. Hauxe. Izan du baukera Apaolazak, Bai, zain eukera garbitzepe, Tantu gogorra jokatu dago ingo. Azkeni normalizek eta bastante arriz gaute eta harrapa behien, han entre gaute hurri nitxiz, gero oparize bestin dago. Hemen zenbat zabaldu den pilota. Hoxe, behorra, haoko zuluen bakarrik da bera zabalien jarritea, fronto guztiz libre, tantu txeko. Bai, pilotak kada aurrekoa izan da, tanto erabaki duena. Aurreko erabaki du tantu da. Bukaera ere, eman egin behar zaio tantoari, baina hauek ofizio du mutilak dira eta... Bai, palezi hartzen da, bize, Amazazpita amaboz, bai, lan asko inge eta abiadura hundizet. Hor, pilota zaleak. Gozatzen final aurreko honekin, aurreko final aurrekoarekin gozatu duten bezala, Etxeberriak 14an utzi du Ibar luzea, eta beraz, Oiartzuarra finalean da, Apaolaza edo Rekalderen aurka aritu beharko du San Silvestre egunean, urteko azken egunean.
Bueno. 17 eta 15. Gorputzera zela etorri zaio pilota, baina ondo eraman du Rekaldek. Orain indartxu gainean hori ere bigarren botean, bai. Epaileak garbi azaldu du bigarren botean izan dela. Beraz, berriz ere, hor gaude. 16-17. Partidua batera zenbestera jutoko modu. Hor bai fizikuk eta baina balzoko da dela. Apala eta botile dinotza errematetako, zak remate, baina horretako dukiria harrapoen bida. Alba dau berape ingo dago, baina. Hemen di bastarretik ikusti erreza. Bai. Hortik barrutik egitea. Eta, falta? Falta zakia. Jo, ez da bagara jarra. Ez. Honik ez dago, Bai, Rekalden dago ona. Begira, non egin duen bota pilota horrek. Bai. Eta honek bai duela garrantzia, izan duela garrantzia. Hain zuzen ere, asko hurbiltzen zarenean, baina berdinketa lortzen ez duzunean, motxila bat eramatea bezala, arriz betetako motxila bat bezala, baina ezin harrapatu. Ia parera etorri eta ezin harrapatu. Baina, Apaolazak segitu beharra dauka. Segitu bizek, da zer izo. Horre, apura titziz, gero bajatuz, gero noberak errendimentu da, besti badoi eurrera. Oindo upari darrein jau Rekaldek. Niri irudiz, zait, berdinketa lortzen baldin badu, Apaolazak partida alda daitekela. Hor, berdinketa 18-19 jartze baldin mazara, atzetik aurre etortze baldin mazara, beste aurkariari beldurra sartzen zaio. Beldurra sartu, hori galdu da lazen izten da nizarretzen egiten da. Nervizu gaportzen dienien. Ondo errestoa botea egiten utzi dio pilotari Apaolazak. Eta baren bera gutz. Horri jarrape, ja... Ez da partidu hasi da moduen da utzeiki ebe errezau da. Bai, ikusi da, azken tantoetan utz egindakoak izan dira, egindakoak baino gehiago, baina orokorrean partidan ez. Partidan egindako askoz gehiago izan dira galdutakoak baino. Beretzi eta mazazpi. Xabier Rekalde. Zakea, barruan. Txost. Hor sortearen ikutu hori izan du. Bai, txost, jo pelotik eta berankan jo duize. Pelota dize bera. Hori gertzea, ez da erraza. Txost, egin? Bai, hortzea. Berana eta horra pelotik. Ez da joan kan bai, Ez da basko faltazen. Kantxa eta ezker horma bere izten dituen arrasto fin horretan jo du pilotak. Eta 20. Rekalderentzat. Fizikoki biak oso ondo, Bai, bizek... Fizikoki oso ondo. Zabaldu nahi Dimakoak
Horrengoan bai zabaldu indartxu, azpi jota pilota. Eta hau da jokoa gustatzen zaiona. Eta hau da, tanto danei gustatzen zaiguna. Bai, eskerrak, hori behi guztetako da, Bai. Ondo inezke hori harrapatik gatsa da, hori narratzen... Ez da antzeman da ere, zer egin behar duen, ez da harrapatzen. Efektu hartzen dugu da, eta velozia hunditzen guten da. Beti izaten duguna, ipurdia jarri ikuslei begira eta... Hori... Gainera indarrez, egin du eta oso era egokian. Bai. Ederra benetan. 21 eta 17. Bi hiru aldiz tantu bakar batera egonda Apaolaza, baina berrintzeri lortzerik ez, eta azkenean garaipena aurkariarentzat. 22 eta 17. Bueno, Enrique, badugu finala maila honetan. Bai, hau aklara dute gatu da. Garbi, duda iparik. Hau finala zeinek irabaziko da nigertia, ez da erretza, favorito barik. Bai, eta gurekin dugu Xabier, zorionak. Eskerrik asko. Ai. Egon dira momentu batzuek, bera gainera etorri zaizu, bueno, lehen da bizi egon dira takada hundia. Baina gero momentu batean egon da, bera gainean, ez zuen lortzen harrapatzerik, berriz ere egoera bera eman da, hor buruak lan handia egiten du. Bai, egia esan azkenengo asteotan partidueko lan nahiko justu edo irabazten nabil, da nik uste buru aldetik pausu bat gora egin dutela. Azkenean hor amaiera aldean estu dagoenan partidue, apur bete gogortu egiten naz edo, eta momentu emaitza honak lortzen gabiz. Apaolaza irabazteko hori ere garrantzitsua da, ze hau borrokala ikaragarria da. Bai, ikusi dezelan hasieran takada, sakerren batean min handi egin doztean, saiatzen izinez altura emonda edo azpitik berari eskumara botatena aireak entzeko, baina batzuk gora joan jataz, gero bera ondo aurreratzen zan da boleaz, txokoan edo gantzora ondo iteozten jugadea, eta horregaitik hasieran alde handia hartu dau. Gero, pilota zaleak badaki, baina eskotan zaten utxe egin du, erritmo horretan jokatuta, normala da, ez da? Bai, azkenan normala da, eta ikusita zer dagoen jokoan, hor amaiera aldean utxak egitea zuk esan duzu moden, normala da. Etxeberria arrogongo da, San Silvestre egunean, urteko azken egunean. Bai, egi esan aurten oianen kontra pioa partidu jokatu goguz, oinatin finala, Antiguon bebai, gero Leson, orduen kasi derbi bat moduen, zingo da. Bueno, gogotxu etorri, lana egin beharko da eta txapela txera ere amateko. Bai, hori da, gogotxu etorriko gara, dana emotera eta ia txapela lortzen dugu. Suerte izan. Eskerrik asko. Bueno, badugu finala, Enrique, eta beranek badakite, bai Etxeberriak eta bai Rekaldek lan gogorrak izango direla. Bai, favorito klaruik izbentzet, etorritxe ondo jokatzen da denak irabaziko dugu, etorritxe ondo jokatzen ez da denak ez da eurungo finalik. Baina finalanaren aurretik beste bi jaialdi ditugu, beste bi jaialdi eder, eta, oain emakumeak ere zartuko dira, begir. Garai eta Zalzamendi izango dira gaur 8, buruz buru, eta gero Karregal eta Bernaola, Fernandez eta Lozaren aurka. Eta 19an Zabaleta Etxegoi Garairen aurka, eta Egiguren Landa, Lizaga Azpirozen aurka. Bi ostegunetan, badaukagu aitzakia adarra berriz ere gau parte ederra pasatzeko hemen. Bai, partidu bi zezan onditxe dekena, neskena be, aurrek abertzelan da bizen, eta hori Zaltzamendi oin urte bit oso ondo bizan, gero urte bit
lesion haute eta oinatza rekuperu dabela dinu eta ber zelan ikin daben. Da horren Binakako partidu dau, Fernández Loza, joko hunditzen deuzenak Riojanuek, karregalda Bernaolen kontra. Da Bernaola peor esan hauko dau. Ze, claro, Loza urrungo aspen atzelari deutetako eta esperantzan bera da bile beste giro azte motza hor zer zan haukileko. Eta urrungo aztekoak, komentatuko dugu datorrengoa baina. Bueno, landa nola etortzen den ikusi beharko da, kargatu egingo diote, agintzen duen, gauza asko dauzko ikusteko. Bai, nire datorren azteko semifinala oso onak ikusteko. Da, jentien dako eta interesea dekenak. Gero jente askon da, berren lagunetik gora ondila pentot, da datorren aztien behetorko. Erki, motiboa honea etortzeko ez da izaki ondiri behar, baina partido ederrak izan daitezke. Segi lanean eta ikusi arte berriro edo. Vale. Zuei ere hoxe, bakizue, datorren ostegunean ez daukazu uko egiterik jarritako zitara emakumeak mano batetik eta Binakako final aurrekoa bestetik. Beraz, gusto baduzue, ahal baduzue, nahi baduzue, hemen izango gara. Urrengo ostegunera arte.